Esteilaseko lanlegepeko irakasle eta hezitzaien sektorean, langileen lan baldintzen, benetako inklusioaren eta euskal eskola publikoaren alde egiten dugu lan. Lan baldintzen alde borrokatzen dugu. 2003tik erabat zaharkituta dugun hitzarmena berritzea lehentasunezko gaitzat badugu ere, beste hainbat fronte baditugu. Ordezkoen araudia sortzea, langileak 60 urterekin erretiratzea, erosalmena berreskuratzea, gaixotasun profesionalen aitortza eta adinagatiko arreta zuzenaren murrizketa eskatzeko aukerak zabaltzea besteak beste. Benetako inklusioa lortzea dugu helburu, ikasle guztien hezkuntza eskubidea bermatzea, baliabide pertsonalak zein bestelakoak handitzea, egun ditugunak errealitatera egokitzea eta kolektibo guztien esku hartze goiztiarra aldarrikatzen jarraituko dugu. Ildo beretik, sektoreko langileen inklusioa defendatzen dugu, pairatzen ditugun bereizketak salatuz eta gure lana hezitzailea dela eta ez asistentziala defendatuz. Euskal Eskola Publikoaren aldeko apustua egiten dugu, hezkuntza sistemaren erdigunean kokatuz. Hori delako euskalduna, feminista, laikoa, inklusiboa, ekosoziala, unibertsala eta doakoa izan daiteken bakarra, denona eta denontzat. Martxoaren 30ean hauteskunde sindikala ditugu eta gure proiektua aurrera eramateko ezinbestekoa zaigu zure babesa. Geroz eta bozka gehiago lortu, ordezkari gehiago izango ditugu, eta ondorioz, arretarako pertsona gehiago eta negoziazioan indar gehiago. Martxoaren 30ean, lanlegepeko irakasle eta hezitzaileok ere, Esteilas. Martxoa 30, bozkatu Esteilas!